bizitzea balin bada zoriontzu izaten saiatzea, hola dio batzuk. Hor topatu behar dugu, ez da, zaplasteko eta erorikoen artean hor ostarte bitan topatu behar dugu aukera gozatzeko. Baina hortan batzutan, despistatu xamar hiltzen gara eta bide horriak behar ditugu alako gidantzekoak. Kirmen Uriberen letra bat, 12 proposamen biltzen dituena eta hortan lagundu nahi lukeena. Notak, paper sorte batean. Gogoratu etxera, luzeka beditza